Hemen gaude berriro, beti bezala, herritarren oinarrizko eskubideak defendatzeko. Zeren ez dira betetzen. Hemen daude 3 afektatu, direla Carmen, Jaime eta Grace eta Estefan. Familia hauek etxegabetze demanda bat jaso dute kontratuak amaitzagatik. Ezohiko luzapena eskatu arren, denon izenean elkarretaratze ugari honetan jasotako babesa eskertu nahi diegu. Babes hori etxebizitzari buruzko legearen azken xedapenetik lehenengoak arautzen dituen luzapen horiei heldu dieten gainerako 26 familiei ere ematen zaie. Elkarretaratzean parte hartu duten erakundeetako ordezkariei, gizarte erakundeei eta herritarrei. Etxebizitzaren legea eta haren neurriak eta ezohiko luzapen horien baliokotasuna babestu dutenak eskerrak eman nahi dizkiegu berriro. Nabarmendu nahi dugu Eusko Jaurlaritzak bere web orrian aitortzen duela baliagarria dela etxebizitzaren legea maiatzaren 25-eko boen argitaratzen den egunean indarrean dauden alokairu kontratu guztientzako. Data hori baino lehen sinatu diren edo ez kontutan hartu gabe. Adierazpen horrek garrantzi handia du. Euskadin 2026an 25.685 alokairu kontratu amaituko direla aurre ikusten baita. Kontratu horiek luzapen horiei atxiki dakizkieke. Neurri horrek milaka etxegabetze demanda jartzea eragotzi dezake. Diputatuen Kongresuan baliozkotzeke dagoen 16/2025 errege lege dekretuaren onartzearekin batera. Azken hau 2026ko abenduaren 31 arte etxegabetzeak eteteari buruzkoa. Bizitoki alternatibarik gabeko maizter kalteberen kasuan. Prentsaurrekoan gizarte sentsibilitatera jo dugu zehazki. Estamendu judizialera, ezohiko luzapen horien baliokotasuna egiaztatzeko orduan. Izan ere, bizitegi krisiaren ondorioz ezin da etxe bizitza bat euskuratu, alokairu ordain ezinengatik. Euskadin etxegabetze eskariak handitzearen arrazoiak bi dira. Batetik, alokairu horien prezioak higiezinen burbuilarenak baino altuagoak dira Gipuzkoan, eta bestetik, kontratuak ez berritzea. Udalerria ofizialki tentsionatua dagoela ala ez, boeko argitalpenaren bidez zehazten da, eta ondorioz luzapenaren iraupena ezberdina da. 3 edo urtebeteko luzapen horietako bati heltzeko maizterren eskaerari uko egiteko errentatzaileek erabiltzen duten argudioa da. 2023ko maiatzaren 25-aren ondoren sinatutako kontratuentzat dela baliagarria. Argudio horrek esan nahi du kontratuen iraupena amaitzen denean bakarrik eska daitekela luzapena. Hau da, 2028ko maiatzaren 26 arte. Egiazki, helburua neurria hori ez erabiltzea da, eta berriro bere eskubideak ukatzea. Berriro salatzen dugu edukitzaile banku, funts, putre eta higiezinen jabe handien jarrera, baita errentari txikiena ere. Etxebizitzaren legea oztopatzen dutelako eta hortik eratorriko neurriak ere hala nola alokairuen prezioa mugatzea eta izoztea edo luzapenak amaitzen doazen kontratutarako. Garrantzitsua da 28 errentatzaile horietako bakar batek ere ez jakinaraztea kaltetuei amaitutako kontratua berritzeko asmoa. Eta denei jakinarazi diete amaiera eta etxebizitza uzteko data. Berriz ere azalduko dugu ez dugula ulertzen etxe jabeek tentsioan dauden udalerrietan izan duten jarrera hori. Udalerri horietan bukatutzat eman duten kontratuan finkatutako errenta errespetatu behar dute. Etxebizitza salgai jartzen badute eta jabe berriak alokairuan jartzen badu, hanen errenta erreferentziazko indizeetan finkatutako prezioek mugatzen dute. Aldiz, etxebizitza turistiko bihurtu nahi badu eta aldi baterako kontratua sinatu nahi badu, helari lotutako ohiko etxebizitza gisa erabiltzeko.
kontratu hori legez kanpokoa da, eta epaitegietan erreklamatu daiteke haren iraupena legezkoa dela, 5 edo 7 urtekoa. Carmen, Jaime eta Grace Estefanen kaleratzeak eragotzi dizagun. Haien alokairu kontratuak luzatuta daude. Etxebizitzaren legearen balioakotasunagatik, alokairuak mugatzea eta izoztea eta ezohiko luzapenak. Etxebizitza eskubidea da, ez da negozioa.